denak betezela ezaguturik, liburu santua betezerik honela esan zuen. Egarri naiz, bazenan ozpinez betetako pitxar bat, eta ozpinetan mustitako beraki bat kainabera muturrean duturik Espainetara eraman zioten. Ozpinean hartu ondoren, honela esan zuen Jesusek. Bete da dena, eta burua bakurturik azken arnasa eman zuen. Jauna, esana.
zeruan, eta handik mielek gure alde egin dezala.
euskaldunen bitartez. Bera, bere alde inda, gu guztio betiko iniz gaitezen. Gehiago oraindik, bere bizia eman du gu guztio betiko zuretzat bizi gaitezen. Horregatik, aingeru taldeekin batean oresten zaitugu, pozez beterik kantatzen dugula. Honen bitartez,
gizaldi eta gizaldietan Amen. jaurren bakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Zue bakea. Bakea.
basoialdean, beti bezala 12 herritar izango da bezala, eta 1000 izango dugu bereziki gogoan. Eta hori mugatu